Ez dakit zenbaterako egia izango da, baina badirudi ametsak egia izate bihurtzen direla. Bai, ametsak ez beti, baina batzuetan egi bihurtzen dira. Eta nire kasuan gaur, ba, nire ametsa egia bihurtu da, ez? Ja ez da ametsa. Profesional mailan jende gutxi egongo da, lasterketa baten antolatzaile dena eta txirrindularia ere. Bai, hori da. Eta, bueno, egia esan gaurko eguna asko unkitu nau. Izan da lehenengo aldia emozionatuta egon naizela irtera batean. Eta, bueno, egia esan gaur oso unkigarria izan da eguna. Horrelako papel hartzen dezunen, antolatzaile ere izatea, lasterketan seguro gauza askora begiratzen da izan, ez bakarri lasterketa, seguro kruzetan, baietan, gauza askotan zergatu zera, gainera zu ezagututa. Ba, gaur ez, gaur zentratu naiz egunaz disfrutatzea, jende guztiaz disfrutatzea, animo guztiak, ze pasara bat izan da, leku guztietan haupau nahi zegoen jendea, eta egun oso izan da, benetan, ikaragarria. Zu baino unkituagoa pertsona bakarra ikusi dugu, ama. Bai, bueno, ni ez dut oso ongi ikusi, ze kristan pajara daukatu oraintxe bertan. Ezin izan dugu ez da bitoiamintu poltsa hartu, ze oso azkar funda, esaldia 7 minututara zegoen, eta pelotoia lizarrako bigarren pasadan apurtu da, orduan hor enkunetatuta pasatu geha. Eta, bueno, ba, orain gero luze egin zait, eta orain kriston pajara. Zein egizango dizugu, nahi beste elkarrizetak gero, hemen egon ginela? Bai, hau laginda el pastel esaten den bezala, ez? Duela bi urte hor Bidasoako itzulian lehenengo euskalduna elkarrizketa egin zenean, eta begira gaur, hemen Miguel Indurain sari nagusian. Zorionako nahi, asko. Mi esker, Jorge.